zen nolako plazerra, Maixa. Zen nolako plazerra zugan etorri hona altzora eta bapatean etxe honekin topo egitea. Ze guk egia esan barru baldin bada lehen da bizi hemen ezagutu genuen elkar. Eta ez gainera ja ez dakizte garaitan, baizik eta kasi aur batzu ginen garai hartan. Bueno, gutxienez nerabezaro puntu horretan esango dugu, ezta? Ze bueno, etxe honetan, hemen alboan dugun etxe honetan alako konbibentzia eta elkarretaratze batzuk egiten dira, edo egiten ziren. Ja ziren egiten. Eta nik gogoratzen dut hordagoen lehio txiki hortan aritzen nintzen ni musika jartzen, eta egun batean zu azgertu zinen ona, elkarrekin izketan hasi ginen musikaz eta trikitiaz, eta hortik aurrerako kontuetaz. Ze hau zure gurasuen etxea da? Bai, ni hemen guanez. Zu hemen hasi zinen musikarekin. Bai. Eta okerrez baldimanago hor etxe azpian duzuen garaje bajera horretan. Hor trasto batzuk ere prestatu dituzu guretzat. Venga, guazen ezagutzera, Maixa. Ezagutu ditzagun. Wow, ze egin polita aukagun gainera. Atzo bintu ginen hona etortzerakoan etola. Eta, ze giro izango tegen nuen. Ia guretan murgilda itxasoa uraren uzkirriaren zirrara indarrepelaren alboan iluntzean uraren etzen errainu baten argia ene maite biok jolasean olatu zipristin artean. Aurrera, Joseina. Aupa, bajera, Maixa? Bajera. Bai, bajera. Gure bajera. Baina, zenbat ekarri dituzu? Batzuk. Batzuk gainera bakarri? Jo, hue batzu baldin badiaztu, kontatu egin zenbat izango dian denak diranean. Aber, trikitiak, 1, 2, 3, 4, 5 eta panderoak. Bueno, pandero eta pandero familiakoak, ja nire matematikak ez du horren bestelako ematen. Bueno, Maixa, zein da huetatik zure lehendabiziko trikia? Hau, eskinean dagoena. Aiba, bueno, hartuko dut. Hau duzu lehendabiziko orduan, eta zer da, opari bat, edo... Aitak ekarri ziten. Aitak edo. Hainbeste insistitzen nun, hainbeste eskatzen nun, aitak ekarri ziten hau. Bueno, eseriko gara, eta joango gara esplikatzen. Ze gauza polita. Eta aitak orain dela... Aste pare bat esango dugu. Oparitutako triki horrek oraindik ere badu soinurik, Maixa? Bai, ateratzen du soinua, oraindiken ere. Triki honekin joan zinen lehenbiziko ikasketak egitera, ezta? Ez. Honek ez ziten balio izan, ze honek bajuak ezberdina ditu. Orduan hemen eta bi sostenituak ere falta zaizkio. Orduan, hau izan zen pixkat, trotero edo gaur egun trikitixa bezala ez dago konsideratua, ze falta zaizkiolako, osea, bajuen gati. Hori da, banaketan ingati. Orduan ni honekin etxean ibiltzen eitzen, sukaldeko mahai gainean eseri, eta ibiltzen eitzen, bilatzen, zertzen, ze botoi bakoitzak ditunez bi nota egon non daude, eta belarriak esaten honek aizkite ziten, eta ibiltzen ditzen... Zergatik ditu botoi bakoitzak bi nota, Maixa? Bat irekitzerakoan, da beste izterakoan? Hori da. Ospoan arabera, izten dugunean nota bada, eta irekitzen dugunean beste bat. Baina hori botoi guztiekin. Eta hau berezia da ze, honek ezkerrean ere, sistema berdina du. Bai. Orduan, eta gero afinazioa ere, berexia da. Gurasuek eta bazuten familian alako triki munduko tradizioren bat, beste norbaiti jotzen zuen, gurasoren batek, osabaren batek... Nik ez nituen ezagutu, baino nire amatxik jotzen omen zuen. Aman aldetik nire amatxi beratarra zan. Amatxi esan duzuen, ez da, amatxi? Altzon gaude, karo, amatxi beratarra. Eta bera jotzen omen zuen etxean. Etxean bakarrik. Etxeko festaren bat baldin zegoen, hortxe jotzen zuela. Eta gero, baitare esaten ziaten nire birraitonak eitan aldetik, berak ere jotzen ote zuen. Baina berak alde egiten zuela etxetikan, astoan kakoetan sartzen zuela soinu txiki hori, eta Tolosako feira juten zela, hori, alde egiten zuela etxetikan soinu hartu. Beti dago tradizioren bat. Eta gero handik urte batzutara, zeu taula gainean, eta gainontzekoak zuri begira. Zezuena sekulako izan zen, Maixa. Zuek azaldu zeinatenean taula gainera zer eta festa giroan emakumeak eta lako giro horretan etorrela, bat baino gehiago aho zabalik utzi zenuten, baino ja badira urte batzuk, ez zaituztegula elkarrekin ikusi. Lehendabizikoa.
ondo konpontzen zarete. Bueno. Oso ondo, bai. Egoten zarete oraindik ere elkarrekin. Bai, bueno, gu ez gara juntatzen ez asterotez hilabetero, bueno, badugu erlazioa, edozein momentutan telefono dei bat edo mezu bat hor dago orduan. Bai. Era natural. Eta hortik galdera zera da, eta berriz egonda elkartzeko ahaleginik, edo zuen partetik intentziorik, ze Ixiarrek segitzen du, oraindik ere lotuta triki mundu honi, edo Garbin ez zuen bajista izan dakoak? Ez. Haie ja utzi daukate. Bai, beste lanbide batzuk dituzte, musikarekin ez dauka loturarik egiten dutenak, orduan ni izaten naiz azkenean zerbait baldin badago aitzekirik musikaren gana hurbiltzeko, bai, aurten tokatu zaigu. 25 urte die utzi genula. 25 urte eta utzi zenutela gainera. Bai, utzi genula. Eta inditugu 2 saiotxo, Ixiarrek eta biok, bat izan da bere auzoko jaietan, zebetek badu bizilagun bat, azkeneko urteetan, egin behar duzu zerbait. Eta esan zion, aurreko urtean esan zion. Datorren urtean 25 urte, orduan. Aurten. Gaur deitzen dit, Ixiarrek, esan da. Esan jozu baietz. Bai, zea, pentsatu zazutan. Ez, esan jozu baietz egiten deu, eta olapak eguz. Egin genuen, eta Zenbat aldiz entzun dugu hemen, gure eskubideak aurrez eten gabe. Hala ere zapalduta gaude, honekin bukatu behar da lehenbaile. Bueno, zu Maixa eta Ixiarren ezagutu zaitugu, gero Amak izeneko egitasmoan ere, bai? Bai. Hor elkartu zarete, zu, Kristina, Alaitz eta Amaia kasunetan. Bai. Ixiarren aizpa. Gaude pixkat lasai horrekin. Bai, bakoitzak azkenen lau etxe ezberdinetakoa gea, bakoitzak baditu bere familiak, bere Amak zarete? Ama gea. Beti izan dugu gea amak, alabak ere bai, orduan gurasoak ere baditugu eta tokatu zaizkigu horrera zaintza batzuk. Eta momentu honetan gaude, pixkat, lasai erabaki genuen emanaldirik ja, ez dakit noiz izan zen, dela 2 urte edo, gure ordu beteko saioiek ez genitula egingo. Orduan hori, gauza txikitsu batzuk, nik esaten dut oparia diela etortzen zaizkigunak. Opariak, jotzea beste musikari batzukin koinziditzea. Ni beti esaten dut, opari hoia diela lan egin dugun lan horren fruituaren emaitza diela, ez. Eta olako gauzak etortzen dienean. Horren inguruan, egin duzun ibilbide luze hontan, zerbaitetaz arro zaudela esan beharko bazenu, zertaz esango zenuke zaudela arro? Bi botako nituzke, ez? Eta bat da, gure ondoren egondien edo etorri dien eta dauden emakume trikitilari hoiei bideo hori irik izana, irutza zait zerbait egin genuela. Eta gero bestalde, nik urte asko daramatzate trikitia eta panderoa erakusten, eta nik uste atzetikan sortu dituten eskola guzti hoiek, talde pila bat ateradia berriak egen ere eskolatik ere, ez? Zer izan zen zuen lehen pauso haietan gogorrena, Maixa? Gogorrena? Bedakuk ez genuen txarra, zerbait txarra pasatzen balimazitzegun, edo esaten balimaziguten, ze negarre egindakoa bagara plazan. Baina, eta hurrengo gunean mina aukiko genuen, baina aztu egiten genuen. Ze guk benetan hori egin nahi genuen. Zuek etzarete etxez atezateko bikote bat ando indarra, zu altzokoa. Bai. Nondi ator zuen arteko lotura hori? Guk ikasi genuen eskola berdinean, Bilabonan, Martin Musika etxean ikasi genuen, eta handik izan zen irakaslea. Eta orduan garai hartan txapelketetara joan behartzen mundu guztiak. Eta, zegoen jendea zela juten, baina bazirudien hori zela bidea, ezagutara ematekoa. Bai. Bertsuekin eta gertatzen denaren antzeko zerbait, ez da? Eta horrela ezagutu ginen, prestatu genitxun 4 kantu, eta joan ginen kanporaketara. Eta, hori oroitzen dugu oso berezi.
Kanporaketa hori izan zen Azkoitiko frontoia gainezka. Herri trikitizalea gainera. Gainezka. Wow. Eta nartu genuen parte, abestu genuen oso gauza berexia. Abestu genuen bertso batzuk, eta bertso horietan, bueno, nik uste dut inkonstientek egin genula baita ere, Xierren lagun batek egin zizkigun bertsoak, koplak. Eta kopla horietan, oso kurioso da, bueno, kontestutik pixkat aterata, ez? Gaia zan pixkat Elizarekin zijoan, eta gizona, eta unin bertsoa, eta pixkat orte zijoan. Baina bazen kopla bat, esaten zuna, gizona sortu zenetik, munduan ez tapakerik, gu egin gintuenarek, badi zertaz damuturik, baina ez hori bakarrik. Gizono dugun antxia, nahi baino ezin, hasia, baina esaldi hau zan, gu gara beraren morroi, bera gure nagusia. Claro, bi neska gazte hori kantatzen. Rollo feminista ya zetorren, ya kasi ziaskatik esateko moduan, ez da? Hori abestu genuen, bueno, frontoia izan zan, baina, grabaketa batzuk badia horrenak, baina, nire gurasuak hor, beldurtuta, denak txistua eta txalokata. Baina zeatik jotzeko txistu, ez dute gaizki egin, ez? Ja. Eta izan zan potentea momentu hori. Bueno, finalera pasa ginen. Eta izan ginen, lehen bikote, emakumez osatutako lehen bikotea finalera iristen. Eta hor, astetxo bat euki genuen prestatzeko, astetxo bat finalean zer jo, ze finalean zauden, momentu horretan Tapia eta Leturia, Kepa Junkera, motoriko, oiek zuzenean zijoazten finalera. Eta hor, gu bi neska gazte. Bueno, gero Zer horren ondotik, itzapenak? diskoaren aukera ere bai. Eta Bai. disko horretan, iluntzean, eta beste hainbat arrakasta ere bai. Gero eskatuko izut iluntzean ikutu bat emateko. Eta beste batzu ere bai. Bai. Eta gero zuen kolaborazio ezberdin horietako bat, eta kolaborazio mundial bat. Juan Carlos Pérez, Itoizekoa. Itoizekoa zuekin engantzatuta geratu zen. Eta ez zuen bakarrik berak zuen disko bat ekoiztu, baizik eta berak egin zuen lehen bakarlanera zuek gonbidatu zintuztate. Bai, horra zautu genuen. Guri deitu egin zegun, ez zuela guk abestea bere lehenengo diska hortan, guretzako izan zen. Guk Itoiz ez genuen ezagutu kalean. Plazatan ez genuen ezagutu. Eta deitu zigunean, bueno, izan zen guretzako. Orduan, gero guk diska grabatzeko garaian, behar genuen produktore bat. Eta, erronka bota genuen, nahi genuela bera izatea. Eta, bida, Carlos Pérezek trikitixa diska bat produzitu zen. Eta hori, dei hori nola etorri, zuri deitu zizun, diskoetxera deitu zuen, edo nundik etorri zen kontaktori. Ez dut oso ondo gogoan, agian disketxea izan zen. Aha. Bueno, guk deia guretxean, ordan mobilerik eta ez egon, eta ordan... Etxuko telefonoa, sukaldeko telefonoa. Maiz eta Ixierren sekretaria. Ama, beti bezala. Berak ematen zuen. Ez zaiaztu, nire lagunetaz, hementaz, nire lagunak. Ez zaiaztu, nire lagunetaz, hementaz, nire lagunak. Ez zaiaztu, nire lagunetaz, hementaz. Eta duela 25 urte gertatu zen banaketa hori, horrek izan zuen arrazoi bereziren bat, zer dela eta onarte, maixateixi. Bueno, etapa baten amaiera zen. Gure musikare aldatzen joan zen, gu ere aldatzen joan ginen, ez lanbideak, ikasketak amaitu, lanak, plaza ere aldatu zen, Bai. plazara asko aldatu zen. Ze, maixa, hor gauza bat aurretik hizketan aritu garenean galdetu dizut, trikitilarietan eta tipiko izaten da emanaldietan, trikitilariak esku bat izaten du, eskuetan izaten du trikiti bat, baina alboan izaten ditu beste 2 edo 3 edo zuk Maixa Teixiar garaian 2 trikitira ematen zenituen. Bai. Horrek bere arrazoia du, tonu ezberdinetan egoten direlako Hori hie. da. Baina Bai. hori dela eta Maixa Teixiarrek beste ezaugarri bat ere bazuten. Bai. Konta iguzu ezaugarri hori zein den. Zein? Ai, bakatu. Bari, eramaten zen dituztela baita ere gitarrak eta bajoak eta bitonotan baita. Egia da. Ai, bai,
Egia da. Ba hori izan zen hori horrela moldatzeko Mikel Irazoki izan zen. Mikel Irazokik Baxu jotzailea, bere proposamena Nafarra. izan zen. Ze gure azkeneko diskan produktoria izan zen, bera, Mikel Irazoki. Eta guk eramaten genituenean, soleko trikitixa eta si bemolekoa, batipatzien gure, kantuen tonalitateagatik, abesteko tonu bat edo beste, hobeto zein etortzen zitzaigun, horretik ere biltzen genuen soinu bat edo beste. Eta beti, gitar jolentzako eta izan da, si bemolean jotzea, Komplikatua. komplikatuagoa. Ordan bere izan Horrek ere zen, afinazio aldaketa bat eskatzen zuen. orduan bere izan zen, esan zuena, bitriki, bi gitarra eta bi baju. Oraindik ere Maixa Teixiarren garaiko bi triki horiek zuk dauzkazu, eusten diezu, bi instrumentu horiei? Bat hemen dago. Hortxe atzean, orain txerrakutsiko dugu. Ikurriña oso ondo. duen hori. Bai. Eta beste trikitixa nere anaiaren nazan. Zer nere anaiak jotzen zuen. Beraz, Maixa Teixiarren trikitako bat orain hemen daukagu, baina bestea zure anaiak bere etxean dauka. Bera dauka bere etxean, bai. Eta jotzen du oraindik ere? Ez. Bueno, hor dauka. Eta zirikatu ezkeo, joko izu 3-4 urtetik behin pieza bat, baina hori jotzeko ere, Maixa, nik zu zirikatu behar zaitut, eta eskatu behar ezkizut pieza sarrera batzuk, eta alako gauza batzuk. Bueno, hortako pentsatzen dut trikiz aldatu beharko dugu, ezta? Baina nahi nuke ez dakitola, zu jotzea bastakit iluntzeanen sarrera bat, bai, edo... noski. Bai. Venga, guazen traste hartzera. Venga, a ver. Aldatuko dugu, hau. Zenekin. Nik uste, Iluntzean, honekin. hori da, bi triki zenituen haietatik, hori da Hau. iluntzeanekoa gainera, ze kasualidadea. Trikitixa honekin, egin dia Maixa Teixiarreko kontzertu ia guztiak. Ia guztiak. Ze, hau da, nire lehenengo, solean erosi nuen lehenengo trikitixa. Eta... Sol esaten duzunean, Madrileko puerta de solen esan nahi zu. Ez komplikatu xamarra. Afinazioagatik. Eta honekin, solekoa behartzalako. Nik uste dut solekoa zala, mundu guztiak soleko erosten zuelako. Agian guk igual beste tonu bat egokiago izango genuen, baina nola hori izan erosten zena, guk ere bai. Guk ere bai. Guk ere bai, bai. Eta honekin, honekin etorri zan. Ze polita, Eta gainera ze ondo zahartzen den pieza hori, ze ondo zahartu den kantu hori. Ze, esate bat, bexamela eta pastelak agian honek baino arrakasta handiago izan zuen bera garaian. Oso sonatu izan zen. Gero izan ditu urte batzukola epelagoan bezala, orain berriz ere badator bexamela eta pastela. Baina iluntzean beti horre onda, Ze ona. Guk beti esan dugu kosta egin zitzaiola pixka bat ateratzea. Bai, Bai, ze hau, klaro, 93an grabatu genuen. Bai, disko elkarbanatu egin zen Eta nik uste dute, hasi zela gehiago entzuten, bigarren diska gerturatzen ari zenean. Bai. Ze evoluzio, ze garapen izan zuen Maixa Teixiarrek, Esan nahi dut, triki tradizional horretan hasi, eta gero bukaeran ja lehenago esan dukun bezala, bi gitarra, bi bajo, eta ja talde osoarekin, teletxeatarra. Ze gauza. Bueno, a ber, esan behar dizudala, zure ikasleetako batzu deitu diate, eta esan diate zuri joarazteko xoxoa. Ze hori omen da trikiti munduan jotzeko dagoen piezarik komplikatuenetakoa. Bastagi komplikatuena dan. Nik uste... Badago hori baino komplikatuago? Bai, nire iruditzen zait, ez dakit jotzen. Bueno, xoxua... Bueno, hori jo izan duet, baina hor badu zati zaila. Zailagoa dela iruditzen zait eslalom. Hori EITB-ko txapelketa batean aurkeztu, pieza berrien txapelketa bat izan zen, eta horra aurkeztu zen fandangori. Nik uste dut, Aitor Repelde jo zuen bezala fandangori, ez duela beste inork, hori zaila da. Ba, irakasle, barkatu, baina hori ja geure ganatu eduki behar dugu, Baina zaila dia bi horiek. Eta kuriosoa bada ere, biak, akorde joleak egindako piezak izan dira, bai, xoxua, bai, eta bai eslalom. Bai, Pepitok egina da, Pepito Jantzek berea da, xoxua, eta Furundarena da eslalom.
Eta zergatik diozu berezia dela akordeoi joleak eginak izatea? Esan nahi dut, gainontzekoak ez dira akordeoi joleak eginak, ala? Ez, badaude piezak Kepa Junkeraren Nondi Jo Maurizia, hori trikitilariak egindakoa da, ja. Bale. Trikitisa jotzen duenak. Bale, akordeoi haundia esan nahi dut. Botoi askorekin, eta bajo askorekin, eta... Wow. Bai, orduan, horiek akordoi joleak izan dituzten pieza asko, jondianean hor zailak egitea, badakite trikitilarion puntu zaila zein dan, ze horre auspuakin horrela eragiten ibili behar ditugun momentu horiengatik, orduan, beti jundia olako, idazteko garaian olako gauzak sartzea joan dango jetan. Claro, pizkatxoa bizitza komplikatzera. Bai. Jo, badakizu nahi ze pasarte gustatzen zaidan ikeragarri. Mikel Laboak egin zuen kantu mundial bat, oroitzen zaitu danean ama, eta hor bigarren zatia Joseba Tapiak sartzen dizkio bi fandango, hauntxa urrustildarraren atxa. Hori eta... Hau da, eromena da. Biak bat egin da jartzeitu berak, Trikitilari batek bere repertorioan euki behar ditu. Bi fandango hauek, bai ala bai. Bai, Ze dia oso eleganteak. Eta hauek bai diela urteak pasa, eta... Pasatzen ez direnak. Hauek ez dira pasatzen modaz. Zuen hainbat bezala, Maixa. Zuen hainbat bezala. Begira, orain ari nintzen, zuei jotzen ari zinen bitartean figatu naiz, hemen atzean badaukagu beste trikiti bat barkatu idazu. Bai. Oso deigarria egin zaidana. Hau ez dakit lehenago erakutsi dugun. Bueno, nik alderantziz jarriko dute, baina, bueno, hola, pizkatxo bat ikusteko. Norbaitek esango du, hori sakrilegioa da. Bai, bestaldera jarri. Claro, vale, venga, ya está. Orduan hola. Begira ze botoia dauzkan? Alkandora botoiak. Alkandora botoia dia gainera. Alkandora botoia dia. Bai. Eta hau zer da, krisialdi batean egindako trikitia da, edo? Lehen horrelakoak zian. Eta horrelakoa deixente daude, hauek, bai, topatzen dira, kaprutxosoak izaten dira gaur egun, ez da. Hau nire hau oparitu egin ziaten. Ez hori galdetu behar nizuen, hau ez duzuko erabili, hau ez duzuzu jo. Hau da, etxean daukazun altxorretako. Bai. Ni joan nintzenean, lanean hasi nintzenean gazte izen 20 urte nitun, eta han neukan ikasle bateko oparitu zidan, zan bere, hau jubilatua zen, bere aitarena zen. Eta esan zidan, hau zuk ni baino beto zainduko duzu eta zuretzako. Eta oparitu egin zidan, orduan geroztik, hau dago nire etxeko salan, hor kaja baten gainean. Zaintzen du, Zaintzen du, oso ondo dago. Ez dut zer egiten, hautsak eta hola, tarteka hola gainetik, baina oso gutxi gehiago. Oso gazte dago, zoragarri. Oso polita da hori, bai. Bueno, hemen gaude, bakoitza, bere trikitia eskuetan duela. Batena oso ondo, bestearena ikusten duzuen momentu batean alderantziz eta guzti. Baina, ez duzu izan tentazio ikasteko? Hainbat traste ukitu du bizitza honetan. Inoiz ez naiz izan gai horietatik musikarik ateratzeko. Zarata bai, baina musika inoiz ez dut atea, Maixa. Baten gabeziak dira. Bueno, lasai. Baina batzuk falta beharrik dugu, beste batzuk horren beste izateko. Eta horrekin geratzen gara gainera. Zu hasi zinan bajera honetan, hitz hori ere importantea da kasu honetan, gaudelako Maixaren gurasoen bajeran orduan, bera hemen hasi zen trikiti munduan, bazergaitik ez dugu gaurkoa bukatzen, trikiti pieza batekin. Zeuk aukeratu nahi duzuna, Maixa? Hemen kantu asko sortu, Maixa eta Ixiarren kantu asko sortu, aldatu, gauz asko pasadia hemen, eta, jo dezakete gure 88ko txapelketa hartan jo genuen kalejira bat edo, baina gure bat joko dut. Hemen sortutako bat, ez? Hemen sortutako bat, hauz magikoa. Maixa, eskerrik asko, zorionak. Zorionak.
hutsa. Magia hutsa.